Egunon denekeri, ongietorriak, beste bost kiroleko final batera hemen Donezte betikan, aurki hasiko da partida. Dakizuen bezala, Iriarte eta Albiasu izango dira aurrez aurre, Iriarte urdinez. Sakea berotzen ikusten dugu, eta bere herrikidea den David Albiasu gorriz, biak iritsi ahal izan direla. Julen, bi eta batekoa, tanto ikusgarria Julenek. Pasa dio, ongi Julen. Eta tanto Davidena, orain arteko tantorik. Nola moztu duen eta tantoa lortu du. Aukerakoa, dejada, eraman Davidek, airez. Eta orain arteko txalo zapatarradik handiena. Eratzi duaz. Ikusten nola dejadara iritsi den David, eta ze polita nola zabaldu duen. Sakea hasi da. Ben inork ez du tanto galdu nahi. Julen erasora berriz. Eta 15 eta 13 Julenen alde. Bi tantoko abantaiarekin hasiko da. Tanto piokatu, orain momentuz. Ai. Lau zazpi. Aldekoa bereko izango dela. Dejada bota dio. Era, ai, ze pena. Ies egin dio. Sake ona. Eraman eta tanto. Ies egin dio. Dela, Julenek ez du asmatzen. Pazientzia izan marko luke, fisikoa bere alde du. Eta David nekatzen saiatu gehien bat urrengo jokan moldetarako. Ez sartu tanto azkar bukatu nahian, oso ona David. Eraman. Eta bildu, aukerako Davidek. Bilpareta. Julenek eraman. Pasa! Oso tanto polita. Dena bere alde zuen Davidek, baina tantoak bukatu behar dira. Hor berriro errepikapenean doikoa izan da, baina bueno, hor biztariko bena duena Joseba da, Josebak esku altxatu du. Daukan aparatua. Eta horrek esaten dio, konstante mantendu behar du, bere glucemia maila. Eta pixka bat kirola denendako izaten aldenaren erakusgarri. Partidua gogortu, baina... Eta... Ameka berdin! Hor nola bildu duen. Julenek bildu. David dominatzeko aukera. Oso tanto polita! Ez, orduan oso dejada polita. Trata gaitza dela paletan, baina ez dela berdina paletan jolastea. Ez eta eramanen du. Albiasuk ezkerra horrekin. Baina bilatu dio, eraman.
Eta launa. Julenek pentsatu behar du, ez dela partida honetan bukatzen, gero eskua dagoela hor eta eskuan balikela. Eta du, osona, 6-ameka. Hor, pelota eramantea lortu du, frontisean jarri bai, baina alboko marraren gainean eman du botea. Ezkerrez erraz eraman, bi pareta bilatu, eta Davide hile edo bizi. Davidek bosez egite izango da, eta Davidek bosez egitea lortuko balu. Ba. Ai. Hor. Julenek 10 tanto egin behar ditu, Davidek 3. Atzera. Ikaragarria defentsa. Ikaragarria tanto da Julenek. Sakea ez dugu esan, 3tik 2 da, kasu honetan. Eta pasa bosterdia. Dejada. Eta horrekin Davide ja txapela lortu du. Txaloak eskua eman dute elkarri. Partida ez da bukatu. Baina txapela Davidena da. Protazaleak. Eta horren bai. Bukatu da partidua. 64. David Albiazu, txapelduna.